Gaur, 36 urte, 3 hilabete eta egun bat. Guardia Zibila Donostiako Mikelen etxean agertu eta atxilotuta eraman zuen. Eta hilik itzuli zigun 36 urte, 2 hilabete eta 12 egun. Geroztik ona igaro diren urteetan huts egin dute Mikelen heriotza epaitegietara eramateko gure saiakera guztiek. Urte ilun asko izan ditugu. Hori bai, argirik ezean Orbaizetako eta Aezkoako jendearen eta instituzioen beroa eta errespetua somatu dugu. Mikel gogoan ekimenarena bereziki. Eta baita gizartearen parte batena ere. Azken urte hauetan baita Nafarroko eta Euskadiko Erkidego Autonomoko instituzioek aitortza eman digute. Giza eskubideen urraketen biktima guztiek badute egia, justizia eta erreparaziorako eskubidea. Egun, hirugarren printzipio horretara ailegatu gara. Aurreko bien gainetik pasata edo kontrako bidean nahi bada. Baina horrek ez du esan nahi horiei uko egiten diegunik. Lehenengoari batez ere, egia baita kalte ordain nagusia. Beraz, badakigu aurrean bidea luzea dugula oraindik. Aitortza hau torturak jasan dituzten guztiei helarazi nahiko genieke. Izan ere, tortura ez da salbuespena izan. Aitzetik, jardun orokortua izan da. Une honetan oso gogoan ditugu egun haietan berarekin sufritu zuten guztiak. Eta bereziki, gurekin ez daudenak. Eta nola ez, gure aita eta ama zirenak. Aitortza hau gura zoen Saminaren agingarria ziteken. Berekin dakarrelako egia eta erreparazio puska da. Bakeago hilko zirateken ziur. Mila esker denei.